Euskal Herria Bildeko Eusko Legebiltzarreko bozeramailea daukagulako gurekin. Otian egun aspaldiko. Egunon. Lehenako hala ere, beste kontu batzuk ere badauzkagulako, gaurko data, garrantzitsua ere badelako, batez ere urtebete begirada atzera botatzen badugu. 2023ko abenduaren 17an ekin zeniolako hauteskunde lasterketa horri, politikaren lehen lerroan jarrita gainera, damu sensaziorik ez imaginatzen dut, baina zein da burua datorkizun lehen irudia? Urtebete oso intensoa izan dela, ez? Oso intensoa, ikasketa prozesu azeleratu bat, eta, ezagutu ditut gauza berriak, eta politikaren dimentsio berriak. Batzuk ezagutzen dituen, eta beste batzuk orain ari naiz ezagutzen, ez? Baina dozein kasutan, azpimarratuko nukena da oso intensoa izan den, urte bat izan dela, maila personalean, eta baita ikasketari daukien, ez? Egia da urtebete berez aldaketa transcendentalegiek egiteko denbora gehiegi ere ez dela, baina eszenatokia deixente aldatu da, Aldatu dena da, 3 herrialde hauetan, indarko relazio berri bat daukagula, gobernu gehiengo osoa daukan, gobernu batean jarraitzen du, baina lehengo aldiz, esango nuke herri honen historia modernoan, instituzionalizazio modernoaren garaitik ona, lehen aldia da, dauzkaguna bi alderdi abertzale, enpatatuta eserlekuetan Eusko Legebiltzarrean, ez? Horrek, garri barko luke garai berri bat. Nik uste dut, horre reflejo bat izan behar duela, ez? Eta batez ere reflejo bat izan behar du herri honen buru jabetze prozesuan. Estatus politikoari dagokion eztabaida abiatzera goaz, eta nik uste dugu, hau dela momentua, indarko relazio hori baliatzeko eta jauzi baten bateko herri gisa. Eta aro berri horretara dagoeneko norabidea hartuta daukagu, punto muerto daukagu oraindik martxea, ikusten duzu norabide horretan barrena dagoeneko bidea hasi dela. Nik uste bidean bagaudela, eta gainera bidea atzeti dator eta luze dator, ez? Elementu guztia hau mahai gainean, eztabaida hau historikoa da, askotan eman da, gure herriaren historia modernoan, eta gaur badaukagu aldagai berri bat, ez? Uste dut gure alde baliatu behar duguna. Lehen aldia da, Espainiako gobernu batek eta gobernu buru batek formalki adierazten duela, estatuaren izaera plurinazionalaren gaineko eztabaida egin behar dela, eta horren nolabait reflejo bat izan behar duela termino juridiko eta politikoetan, ez? Uste dut, gehiengo abertzale hauek, dauzkagunak hemen gure herriaren zati hontan, gehi, estatuan daukagun abagune hau, baliatu behar diela, hain zuzen ere, jauzi bat emateko. Gaur goizeko albistea da, badagoela akordio aurrekontu proiektuari dagokionez Bizkaiko Foru Aldundian, Euskal Herria Bilduk babestu egin duelako, edo akordio batera iristea lortu duelako IJ eta PSek osatzen duten gobernu horrekin. Ze gertatu da? Oso denbora gutxiko kontua izan da, akordioaren xehetasunak azaldu ditugu lehen? Denbora gutxiko kontua ez, aurrekontuen eztabaida prozesuak abiatzen dira denbora antzera, ez, 3 herrialdetan. Eta kasu honetan, lehen aldiz, Bizkaiko Foru Aldundiaren gobernuak izan du borondate erreal bat EH Bildurekin negoziazio bat egiteko, ez? Eta akordio bat egitsi gara. Akordio hori, konpromiso ekonomikoari dagokionez, erreferentziatzat hartu da akordio hori egiteko 2022an EH Bilduk eta Eusko Jaurlaritzako alderdiek egin zuten akordio hura, ez? Eta aurrekontuen porzentai berdinekoa da konpromiso ekonomikoa Bizkaiko Foru Aldundiak hartu duena EH Bildurekin, ez? Erreferentzia hori ontza jotzen bada, eta guk ontza jo dugu baita ere Eusko Jaurlaritzarekin izan dugu negoziazio aldi hontan, bai termino ekonomikoetan eta bai termino politikoetan, garai hartan bi gai inguruan egin genituen akordio politikoak ondoren garabiderik izan ez dutenak, ez? Lanbide gutxieneko soldata eta etxe bizitza. Eta erreferentzia hori, konpromiso ekonomikoari dagokionez ere, balekotzat jotzen genuen. Ulerturik gehiengo osoa daukan gobernu bat naurrean gaudela, ez? Kasu honetan, Eusko Jaurlaritzari dagokion negoziazio aldi honetan, gobernuak EH Bildu eskaini diona izan da orduko erreferentzia ekonomikoren erdia. Beraz, Bizkaian ontzat joden erreferentzia hori, aurrekontuaren 1,6 inguruko erreferentzia ekonomiko hori Eusko Jaurlaritzak ez du ontza jo, eta oso behetik kokatu da, ez? Erdira ere ez da iritsi, ez? Ustez horrek demostratzen du gobernu honek, Eusko Jaurlaritza honek ez duela borondatea real bat izan EH Bildurekin akordio batea iristeko kasu honetan, ez? Konpromiso ekonomikoa ez da dena, inolaz ere, guk betiani jartzen du erdigunean politika publikoen orientazioaz hitz egin behar dela baitera aurrekontu proiektu baten inguruko eztabaidan, baina nik uste dut erreferentzia balekoa dela esateko 2022an Eusko Jaurlaritzak jarrera bat izan zuela EH Bildurekiko eta
Eta horren kontan, beste bat izan duela oso ezberdina. Denbora gutxiren referentzia egiten izun, ostiralen bertan Casanovak iragarrizulako Bizkaiko batzar nagusietan, nola osoko zuzenketa hori, hasiera baten aurkezteko zena, baztertu egin zutelako eta hor jarrera aldaketarik egon den. Gipuzkoan ere horren gutxitik jokatu dute, edo PP izan da arazoa? PP izan da arazoa. Nik uste dute kasu honetan, ez da, eta hoia espekulazioa dira, ez? Esango nuke, batez ere EAJak ez duela nahi izan nolabait Bildu joko politikoaren erdigunera karri, ez? Eta nahiago izan duela txokoratu Bildu eta ziurtatu aurrekontu horiek PP-rekin. Eta esango nuke, gero bidean konturatu dela argazki hori etzela bat ere erakargarria Gipuzkoako gizartearentzat, ez? Hau da, PP-ek sostengatutako aurrekontu batzuk Gipuzkoan ez direla oso salgarriak, ez? Eta erdibide hortan saiakera egin du Bildurekin ere akordia egiteko, baina guk gauza bat oso argi utzi dugu hasiera-hasieratik. Bildu ez dagongo PP, Alderdi Popularra dagoen aurrekontu akordio batean, ez eta inolako nolabait esangura politiko sakoneko akordiotan, ez? Uste dut horrek ez duela merezi esplikazio handiegirik, ez? Hemen norabidea finkatu egin bar dira, eta norabidea bat beste jorratzeko, bidaideak ez dira berdina, nabarmena denez. Eta Gipuzkoan daukagun soziologia politikoarekin, gehiengo abertzalekin, zalantzarik gabe saiakera egin behar zuen gobernu honek Bildurekin. Bilduko hartuko zuken, foru aldundiak egindako azken proposamen aurrekontu proiektuari dagokionez PP tartean egon izan ezpalitz? Baina eske hor badaude konpromiso politiko batzuk hartu dienak Alderdi Popularrarekin, tartean hitz egin da migrazioaren gaiaren inguruan badaudela konpromiso batzuk PP-rekin. Ez dakigu zeintzu diren zehazki, ez? Nik uste dut azalpena beraik eman borko lituzketela, ez? Ez dut uste oso salgarria denik esatea Alderdi Popularrak gratis eta more onartu dituenik aurrekontu hauek, ez? Interes objektibo bat baldin badauka Alderdi Popularrak Gipuzkoan aurrekontu hauek sostengatzeko eta Araban ez, esan nahi da hor, nolabait akordioren bat egon dela, tartean edo azpian edo nolabaiteko konpromiso politiko batzuk badaudela. Guk eskatu dioguna EAJari da, hautsi zezala Alderdi Popularrarekin eta hasi gaitezen negoziatzen elkarrekin adostasun batera izteko. Eta gu demostratu dugu Araban, konpromiso hori badaukagula, benetan adostasun batera izteko. Inigo Ansolak Oraintxe Bizkaia Irratian esaten zuen, Euskal Herria Bilduk oso jarrera desberdina izan duela erakundearen arabera. Nuke esango hori horrela izan denik, eta uste dut gauzak ondo esplikatzen direla. Araban, gobernuak izan du borondate erreal bat, beharra zeugalako, aurrekontu egin onartzeko, eta Bilduk demostratu du, aurrekontu akordio bat egizteko borondatea badaukala. Gipuzkoan, PP-rekin dago akordio bat egina hori objektiboa da, eta horrela da, eta gu ez gara gongo, Alderdi Popularra dagoen akordio batean, eta Bizkaian akordioa posible izan da, 2022ko Eusko Jaurlaritza eta Bilduren arteko akordioa referentziazta hartu delako. Eusko Jaurlaritzak planteatu du konpromiso ekonomiko bat horren erdira iristen ez dena. Beraz, nabarmena da, EAJ eta PSren borondate politikoa edo jarrera bat izan dela Bizkaiko foru aldundian eta oso bestelako Eusko Jaurlaritzaren kasuan. Puntu honetan, Eusko Jaurlaritzarekin zuek ere itxitzat ematen duzu traturako edo zein aukera? Bueno, guk inoiz ez dugu aukera itxitzat ematen, ez? Eta demostratzen da eta demostratu izan da, kasu askotan, akordia posible dira, baita ere azkenengo momentuan, ez? Uste dute Ibarretxe zela esaten zuena, ez? Aquí se negocia hasta el amanecer, edo lakoren bat esaten zuen, ez? Bueno, guk gure zuzenketa partziala biziri daude eta ostiale arte denbora dago, edo zein kasutan, teknikoki posible da. Baina oraingoz behintzat, Jaurlaritzaren aldetik keinurik ez da egon da juk behin itxitzat ematzuenean negoziazioa azken ogasun batzordean. Erantzunik ere ez. Publikoan mezu batzuk eman dira, pribatuen erantzunik ere ez du jaso. Nik neuke bidali nion azken mezua eta gutun bat formala, ez? Baloratzen azkenengo proposamena. Eta gonbita eginez gainera, datorren ostiale arte bazegoela denbora gutxien lamide gutxieneko soldata ninguna akordio politikoa saiatzeko, eta gutun horrek ez du erantzunik ere jaso. Ondoren, ustut goiz hartan bertan, Andueza jaunak Radio Euskadin erantzun bat eman zuela publikoa, ez? Baina, gutxienez pribatuan formalki ez du erantzunik ere jaso. Erdigunean, etxebizitza politikan jarrerak hurbiltzea lortu izan bazen dute, uste duzu beste akordio puntu batean egongo ginatekela, horregon da arazoren muina, jendeak ere ulertezan? 3 bloke egon dira negoziagai. 3. nolabait, eta 2. EAJ eta PNV-ek EAJ eta PS jarritako gaiei lotutako blokeak izan dara. Gu blokeiek ontzat jarri ditu. Beraz, ez da egia,
esaten denean EH Bilduk Eusko Jaurlaritzak egindako proposamen guztiak txarretzi dituela edo aztertu dituela. Guk beraiek negoziazio mailan jarri dituzten proposamenak ontza jo ditugu eta inkluso batzordean abstenitu egin beraien zuzenketa partzialetan, ez? Eta lehengo blokean bi gai jarri genituen guk mai gainean, lanbidarte gutxiko soldata eta etxebizitza. Etxebizitzaren kasuan, nabarmena denez, larrialdi egoera baten gaude, eta honek eskatzen du inflexio puntu bat, eta bi arlotan, ez? Batetik, etxebizitza parke publiko babestu bat osatzeko behar dugu inbertsio publiko importante bat, eta bigarren behar dugu merkatu intervenitu. Alokairuak, etxebizitza hutsa mobilizatu eta etxebizitza turistiko itopea jarri, ez? Planteatu ditugun proposamen guztiak dira araubidean isla daukaten planteamentua dira, gure inguruan garatzen ari direnak, Nafarroan, Bartzelonan eta beste, eta uste dugu oso zentzuzko planteamentuak egin ditugula eta oso onargarriak zirela. Proposamen horietako batzuk erantzunik ere ez dute jaso. Oraindik orain ez dakigu Eusko Jaurlaritza honek ze iritzi daukan adibidez, etxebizitza turistiko inguruan egin dugun proposamenari dagokionez. Bueno, 20an, ostiral hontan, abenduan 20an badaukagu osoko bilkura bat eta aprobetxatuko dugu proposamen guztia publikoa dielarik, eztabaida politiko bat egiteko parlamentuan. Lurzoru publikoari dagokionez bai badakigu Jaurlaritzak zer pentsatzen duen. Pasaren ostiraleko kontrol saioan Denis Itsasok Euskal Herria Bilduri aurpegiratu ziolako, zuen esku dauden udalerri askotan zeltasunak jartzen ari direla zoru publikoa Jaurlaritzaren esku uzteko etxebizitza publikoa eraikitzeko justu? Bueno, ni hontan zorrotza izango naiz. Uste dut adierazpen horiek dira onargarriak eta errespetu falta bat ere badirela. Lehenik eta behin, Eusko Jaurlaritza bere gain hartu behar du etxebizitza politikan daukan ardura. Ze, ezin daiteke udal bat eta Eusko Jaurlaritza parean jarri. Eskumenak eta gaitasunak, teknikoak eta finantziak ez dira parekagarriak. Beraz, orain nolait irudikatzea, etxebizitzaren arazoari konponbidea emateko traba udalak direla, hori uste dut ez dela onargarria. Eta kolaborazio interinstituzionala bestera batera planteatu behar da. Sailburu honek bestelako lidergo bat eta bestelako jarrera bat adierazi behar du udalekiko. Bestea beste, ez baita egia udalak, SH Bilduko udalak, baina esango nuke gainontzeko udalak, ez daudenik prest lurzoru publikoa identifikatu eta promozio publikoak egiteko bideratzera eta hortan Eusko Jaurlaritzarekin lankidetzan aritzera. Ze, ez dauka inolako zentzurik. Udal batek lurzoru publiko hori eskuragarri baldin badauka, bera da lehen interes duna, etxebizitzak eraiki daitezen, publikoak, alokairua zuzenduak, hain zuzen ere, herritarrak bertan, udalerrian bertan bizializateko, ez? Beraz, horrek ez dauka inolako fundamenturik eta ez dauka inolako funtsi. Nik uste dut serioagoa izan behar dela eta sailburu bati beste ardura bat eskatzea dagokigula. Osakidetzaren baitan ere balorazioa eskatu nahi dizut, osasun publikoaren itunak aurrera jarraitzen du, printzipioz gainera akordioak lortu daitezken itxaropenak ere mai gainean jarraitzen du, rengo itzordu gainera urtarrilaren 19 izango da dagoeneko lehen esku hartze edo estrategia horren hildo garrantzitsuak definitzeko. Osasun batzordean Alberto Martinezen jarrerari buruz ere galdetu nahi dizut, larrialdi planari buruz balorazio egin duelako, datu batzuk eman ere bai, 15 egun murrizte lortu dutelako kirurgia arloan itxaron zerrenden argazki hori, aldaketa bat identifikatzen duzu, ze balorazioa da zurea? Bueno, ni uste hemen bereizi behar dira planoak, ez? Osasun maila nik nuke ezin bautan baliatuko. Osasun mailak eman behar duena da, Osakidetzaren transformazio baterako epe ertain luzeko estrategiak eman behar ditu, ez? Identifikazio egin behar du. Diagnostiko bat egin dugu, hor adostasun bat eskuratu dugu, zabala, uste dut hori aurrerapauso oso importantea dela. Eta ez dela behar beste baloratu, ez? Positiboki, ze bain dela urtebete terdi, ez ginen ados, baina inundik inora, eta gobernua leporatzen ziren oposizioari Osakidetzaren irudia bera kaltetzea, ez? Gaur egun, nahiko ados gaude, Osakidetzak ze arazo egiturazko dituen. Orain, identifikatu behar dituguna da, politika funtseskoak, transformazio baterako epe ertain luze batera. Beraz, blindatu dezagun nolabait osasun maila plan hortan, ez? Hau da, epe ertain luzeko estrategiak identifikatzea bidatu dezagun alegin hori. Itxaron zerrenden inguruan, itzein daiteke, ez? Baina, estrukturalki, Osakidetzaren egoera ez da aldatu azkenengo 6 hilabetetan. Eta itxaron zerrenden hobekuntza hori nola gertatu den eta zer irantzuten den, ikusi beharko da. Tartean badaude derivazioak osasun pribatura ere bai. Beraz, ez ditzagun planoak nahastu eta bereizi ditzagun ondo planoak. Emergentzien osiari dagokionez, guk esan izan dugu, arazo, larri bat geneukala, eta horrek eskatzen zuela erantzun bat osasun maitik kanpo. Ze, ari gara, urgentzietaz, ari gara, bizitzetaz, ez? Eta hor, bazeduela arazo batzuk
konpontzeko nahiko errazak zirenak eta epe laburran abordatu behar zirenak. Horregatik, eraman ditugu hainbat iniziatiba parlamentura zentzu horretan. Lan eskaintza publikoan 2016 eta 2017an ustez izendako filtrazio horren kasuan, artxiboren berri izan genuen pasaren astean, Euskal Herria Bildu bereziki zorrotza izan zen izandako kasuarekin, ondorio politikoen berri ere izan dugu. Gaur gaurko ze irakurketa egiten duzue? Behin erabaki hori dagoeneko ezagututa, kausaren zatirik potoloena behintzat, behin printzipioz behintzat, elekitearen tarte baldin badago ere, artxibatuta geldituta gero? Nik uste dut, garai hartan, Darpón sailburuak berak, hala esan zuen, ez zela bat ere arro, ez zegoela bat ere arro opei hoien inguruan, ez? Nik uste dut nabarmena da, Osakidetzako opei inguruan egon diela, korregitu beharreko oso importanteak, ez? Eta espazio opako importanteak, ez? Eta hori, profesionalekin hitz egiten bada, dena nagotan egon da hori, ez? Besteri da hor, erantzun gizun penalak edo nola gehitzen dien, eta rekorrido judiziala nola bukatzen den. Nik hori ez du baloratuko, ez baitaukat aski elementu momentu honetan epai hori baloratzeko, baina nik uste dut oposizioak ondo jokatu zuela. Gure ardura da, transparentzia exigitzea, alako prozesuak, opeak bezalako prozesuak, zuzen eta garantia guztiekin egin daitezen aldarrikatzea, eskatzea, exigitzea, eta ez hori bakarrik, baizik, ope eredua aldatzea edo ope eredu hori kuestionatzea ere bai. Eta honek beste ekarri duena hori izan da. Gaur egun, osasun baian bertan ere jasoa dago, ope eredu hori, opeak egiteko modua ere aldatu egin behar dela. Beraz, nik uste dut, hemendik irakaspen asko atera daitezkela, eta aurrera begira, gauzak aldatzeko aukera baten aurrean gaudela. Ez nola ere deigarria bada, ez da, guztien ahotan zegoen kontu baten inguruko, zantzu txikien erik ere ez duelako ikusten, lau epaileren esku egon den prozesu judizial batean. Aipatzen den gauza bakanetakoa badelako, estadistikoki ikusten dela, emaitzen arira, badagoela zerbait emaitza normaletatik kanpo geldituko litzatekena, baina filtrazio horren inguruko zantzurik ere ez dela ikusten diolako autoak. Bai. Nik ez dakit baloratzen, autorrek judizialki esaten duen hori ez, baina uste dut garai hartan, eta Darponen dimisioak harri zuen garai hartan, nahiko evidentea bazela, eta beraiek era aitortua bada, hor gauzak bestera batera egiteko aukera bazegoela, eta gauzak bestera batera egin behar direla, ez? Beraz, nik uste dut honek, aukera ematen digula, izuzen ere, beste ope eredua kuestionatzeko eta gauzak modu argian, transparentean eta bestera batera egiteko mendik aurrera. Bat egiten duzu, Joseba Díaz Antxustegin hitzekin orduan pertsekuzio politiko eta mediatikoaren arduradun izan zirenek gaur gorkoz barkamena eskatu beharko luketela artxibo hori ezagututa? Inondik inora, nik uste dut ez dela inolako persekuzio politiko eta mediatiko hori, hor kontu eske bat egon zen parlamentuan, hori da oposizioaren ardura, fiskalizatzea gobernua. Askotan nik uste dut demokrazian arauak astu ere egiten ditugula. Gero, prozesu judizial badago eta horrek emango du berea, baina parlamentuan oposizioaren ardura da, zantzuri txikiena ikusten baldin badu. Eta zantzuak egon bazeuden, eta profesionalek beraiek gaineratutakoa ziren, eta sailburu batek berak rekonozitua parlamentuan bertan, ez zegoela bat ere arro ope prozesu hortan gertatutakoaz. Beraz, oposizioaren ardura da, ardurak eskatzea eta fiskalizatzea gobernua. Horiek dira demokraziaren kontrapisuak. Eta uste dut, hemen, autoritarismoaren gorakada bat ikusten ari garen garai hontan, eta sistema politikoen endekatze prozesu bat ikusten ari garen garai hontan, demokrazian inguruko pedagogia bat egin behar dela. Eta inolaz ere ez du partekatzen hitz horiek. Nik uste dut oposizioak bere ardura betezuela garai hortan, ardura politikoa, beste planoa da, plano judiziala, politikoki bere ardura betezuen garai hortan. Imanol Pradalsen lehen aroko lehen greba egun garrantzitsuen data ere badaukagu, hezkuntza publikoan izango da, otsaila eta urtarrilean banatuta, uste dut Mitxel Lakuntzaren iritzia gainera entzuteko moduan ere izan zarela, eskaera horien inguruan. Partekatzen dituzu, sindikatuek egiten dituzten hausnarketak, lan baldintzak okerrera joan direla eta inbertsioan badagoela arazo bat hezkuntza publikoarekiko? Nik ez dakit negoziazio mailan zertan dauden gauzak momentu honetan, eta
beraz ez daki baloratzen gero hori deitzeko arrazoien oinarria zein den. Nik uste dut hezkuntzari dagokion eztabaida herri ikuspegi batetik planteatu behar dugula, eta ez inolaz ere soilik langileen eskubideen planotik. Eta honekin ez ditu relatibizatzen inolaz ere langileen eskubideak. Baina hezkuntza sisteman badaude 3 prozesu, momentu honetan dena goiti bera aldatzea datozenak. Bada jaiotza tasaren beraka. Bigarrena da migrazioan areagotzea, migrazio fluxuen areagotzea. Eta 3. da digitalizazioa. Beraz, halako faktoren aurrean, hezkuntzak dauzka itzelezko erronkak. Eta hemen asko daukagu jokoan. Eta hezkuntza da gure herri eraikuntzaren zutabe importanteenetako bat, importantena ez baldin bada, zentzu askotan. Beraz, uste dut eztabaida modu orokorragoan abordatu behar dela, eta kontziente izan behar garela, asko daukagula jokoan datozen urteetan hezkuntzari dagokionez. Eta uste dut eztabaidak gainditzen duela erabat langileen eskubideen plan hori. Inbertsioaz asko hitz egin daiteke, inbertsioaren eraginkortasunaz ere bai. Baina uste dut asko zaratago dela eztabaida. Ikastetxe ereduaz hitz egin behar da. Langileen formazioaz hitz egin behar da. Behar diren profil berriez, hizkuntzan digitalizazioa nola inkorporatu, hizkuntzen irakaskuntzan inguruan itzelezko erronka daukagu. Eta niri pena emango lidake hezkuntza inguruko eztabaida publikoa murriztea soilik langileen eskubidea. Baina hezkuntza sailaren jarduna ikusita, esango zenuke, egungo hezkuntza departamentuak alde bakarrez erabakiek hartzeari ekin diola, elkarrezketa horretatik aldenduta, ze hori ere aurpegiratzen diote, ez da negoziazio horretan ez daukala behar bezalako pisurik eta konbenio hori ere referentzia egiten zaio. Ez dakit, negoziazio mai hortan zertan diren gauzak, ez dakit, hori bien arteko mai bat delako. Guri dagokigunez, gu hezkuntza akordiotik gatoz. Eta akordio hori etzen initzia zen lekura itxi, hezkuntza lege baten inguruko akordiora, gure ustez hor nolabait bide hortatik bizkat atera egin zelako, Eusko Jaurlaritza, eta hezkuntza akordioan hartua konpromiso batzuk ez dirako behar bezala isladatu lege hortan. Uste dut bide hori berrartzeko momentua dela. Eta hortarako Eusko Jaurlaritzak pentsatu behar du, orduan ez baian gelditu zen akordio horiek, ez bakarrik alderdi politiko batzuekin, kasuan Bildurekin, baita hezkuntza komunitatearekin nola berartzen diren. Bestea beste badago legean mandatu bat segregazioaren kontrako erritun bat egiteko. Bestea beste badago hizkuntzen irakaskuntzan inguruan jauzi kualitatibo bat emateko konpromisoa. Eta abar, eta abar. Eta hoiek dira prozesu oso konplexuak eskatzen dutenak hezkuntza komunitatearen parte hartzea eta baita sindikatuna, baina baita udalena. Beraz, prozesu politiko importante eta zari gara, eta uste dut Eusko Jaurlaritzak urratxo bat eman beharko lukeela aurrera, nolabait, hezkuntza sistemaren transformazioan inguruko bide hau partekatzeko eragile gehiagorekin. Autogobernuari buruz, badirudi Espainiako gobernuak azelera gailua zapaldu dela, bi sinadura garrantzitsu azken orduotan Madrilen, beste sinatzeko bat konpromiso bat ere bai, aipatu digazun erronketako bati buruz, immigrazioari buruz, esate baterako, herri honetan daukagun argazkiari buruz, jarrera aldaketa dago Espainiako gobernuaren aldetik, nahiz eta behin kritiko xamarra gertu zaren, duela 45 urtetik betete egon beharko luken hori ospatzen ari direlako batzuk? Bai, ni uste dute askotan esan dugu, falta diren eskumenak ongitorriak, zalantzari gabe, baina uste dute herri hau beste fase batean dagoela, edo beharko genukela guztiok ere beste fase batean. Beste migrazioaren erronkari aurre egiteko, behar ditugu eskumen guztiak gure esku, eta dena gutxi izango dira. Itzelezko inpaktua izango den prozesu baten aurrean gaude. Herri hau modu askotan aldatuko duen prozesu baten aurrean, demografikoki, soziokulturalki, linguistikoki ere bai, eta inpaktua izango baita ere ekonomikoa, edozein kasutan. Beraz, halako prozesu bat herri terminotan kudeatzeko, baritu konpetentzia guztiak. Besteak beste, adibidez, migrazioari buruz ari bagara. Baina hitz egin dezakegu beste edozein erronketaz, transizio energetikoaz, hitz egin dezakegu hizkuntzaz, hitz egin dezakegu hizkuntzaren euskalduntze prozesuen behar duen jauzi kualitatiboaz, hitz egin dezakegu edozein politika publiko edozein esparrutaz, eta konturatuko gara, herri honek 20. mendeko erronkei aurre egiteko behar duela burujabetza maila handiago bat. Beste estatus politiko bat. Eta abia puntuan daukaguna da autogobernua, Gernikako estatutua, dagoena erabat baldintzatua, erabat erosinatua. Eusko Jaurlaritzaren informeak beraiek esaten dutenez, zalantzan jarra daiteke gaur egun autonomia estatus bat badaukagun ere. Hori da daukagun abia puntua. Beraz, kompetentziak ekartzea, edo Gernikako estatutua osatzea, ondo dago, baina ez nahiko da
edo zein kasutan jarraituko dugu izaten autogobernu bat erabat baldintzatua eta estrategikoki gastatua. Aukera izan duzu, EIOtak bere batzar nagusiera eramango duen ponentzia politikoa irakurtzeko? Bai. Eta elkargune asko topatu dituzu, edo batzuk behintzat? Bueno, orokorrean nik uste badagoela analisi nahiko azaleko bat, ez? Baina, bueno, enaiz hartuko EAJaren barne eztabaidetan. Hau da, EAJ iristen da prozesu ontara edo momentu ontara emaitza elektoral kaskarrenekin, eta uste dut gertatzen ari zaionaren inguruan egiten duen analisia nahiko azalekoa dela. Baina hori kontu alderdi gaiak dira, enaiz hortan sartuko. Gero, badaude gauza batzuk, edo zehazki badago pasarte bat larritu nagoena, eta hain zuzen etxe honi dagokio, ez? Esaten da, nola, bueno, EAJak ez tionuko egin behar interes legitimo bati, ez? Telebista publikoari dagokionez, Euskal Irrati telebista publikoari dagokionez, bai, ordezkatu behar duela, gizarteko anistasun ideologikoa, etxe honek, baina, nolabait, EAJak mantendu behar duela, bere interes legitimoa, kasu honetan, medio publiko batekiko, ez? Horrek, nik uste dut, larritu beharko gintuzkela denok ere. Ze hor, esaten dena oso larria da. Guk esan izan bagenu alakorik. Gaur egun, momentu honetan titularak ledueke albiste guztietan. Elkargunez galdetzen izun, edo nola ere hor badakigulako erabakitze eskubidea erakundetzeari buruz planteatzen den erronka hori, unea ez izan da ere behintzat tresna hori baliagarri eta modu legalean jasota egoteko, Europara begira egindako nazio aitortza hori, hor elkargunerik aurkitu duzu? Ba, nik uste baietz, hor badau dela oinarriak, ez? Eta, bueno, EAJ eta EHUren arteko elkarrizketa gai honetan, aspalditi datoz eta referentzia badauzkagu, eta landutako dokumentuak ere bai, eta elkarrizketa saio luzeak ere bai, ez? Beraz, nik uste dut, badau dela baldintzak, momentu honetan, ez horiek gure artean, ez horiek abertzalen artean, baita ere inkorporatuz noski PSE eta Ezker Konfederala, baina nik uste dut gehiengo abertzale honek, parlamentuan baden gehiengo abertzale honek, impactu bat izan barko lukela eztabaida honetan. Ez inor kanpo usteko, baizik eta eztabaidaren abia puntua dela finkatzeko. Eztabaidaren abia puntua da gaur Gernikako estatutua dela autogobernu bat, erabat baldintzatua, erabat erosinatua eta estrategikoki lastatua. Eta beraz behar dugula jauzi bat estatuarekiko harreman juridiko politikoan. Hori da eztabaidaren abia puntua, eta muina eta uste dut aukera badaukagula momentu honetan. Eta abia puntu horretatik, Euskadiko Alderdi Sozialistan honek daiteke, 11 aurkeztu dute euren ponentzia politikoeneko ondoza idazkari nagusi berretsi berritan. Hori beraiek esan beharko dute, ez? Baina... Ote daukazune, puntu honetan mintzate, impresiorik abia puntu horretara, zertxo baitxikira urbildu ote daiteken edo partekatu dezakezuen zerbait? Hombre, esango dut Fernandoaren egia, ez? Estatua plurinazionala baldin bada, esan nahi da, estatu hortan, horren baitan, barnean badaudela nazioak. Eta eztabaida hori abordatzeko momentua dela iristen badio gobernuak eta gobernuburuak, esan nahi da, nolabait prest dagoela, errealitate horrek izan dezan ondorio juridiko eta politikorik. Hori baldin badio PSOek, uste dut ezatorla bat, ondoren PSOek esatea, bai, Euskal Herria izan daitekela nazio bat, Aragoi edo Murtzia diren bezala. Ez, uste dut hor badagoela disonantzia bat, batzuen eta besteen artean. Baina hori, beraiek argitu beharko dute. Euskal Herrian nazio bada, nazio gisa eskubide batzuk dagozkio, eta hori da, autogobernuaren inguruan inbardun eztabaidaren abia puntua, muina. Hortik aurrera, eraiki daiteke arkitektura juridiko politiko bat, jarriko gaituena estatuarekin parez pareko harreman batean, emango diguna botere maila handiagoa, emango diguna berme sistema bat, ez da gertatu, azkenengo 40 urtetan gertatu den involuzio prozesua, eta nolabait instituzionalizatuko duena modu batera, erabakitzeko eskubidea, Euskal Herriak erabaki izan, zer nolako harremanak izan dituen estatuarekin eta gainontzeko Euskal Lurrak. Begirada hemen etxean izan da, Pedro Sánchez gehiago presionatzeko unea da? Bueno, Pedro Sánchez duzut jende gehiagik presionatzen duela, ez? Gure estiloa ez da hain zuzen hori, ez? Halako epe motzeko politika gintzan eta ibiltzea, hemen konpromiso batzu daude, legintzaldia abiatzeko. Guk konpromisoa planteatu ditugu 3 esparru nagusitan, eta legintzaldi hau bada, nazionalistasuna inguruko eztabaida behingoz abiatzeko. Oso da epe ertain edo luzexeagoan akaso argazkia beste bat izan daitekela Madridiak? Bai, eta hori neurri batean badago, gaur egun Sánchezen gobernua sostengatzen duten alderdien esku. Eta hor beharko luke, nolabait, egon
gutxineko programa bat, ez? Nik eskatzena momentu honetan, eztabaida fiskalaren inguruan, eta ez, batzuek darabilten estrategia, ez? Hemen badago gehiengo bat sostengatzen duena gobernu hau, norai progresista edo dena, ez? Eta uste du nahiko evidentea dela, hemen bermatuko badira, zerbitzu publikoak, eta beste, behar dugula, diru sarreratzu behar ditugula, eta gainera beraztasuna bestera batera bermatu behar dela. Kasu gauza batekin, grabamen hori ez badago, energetiken gaineko grabamen hori ez badago, Eusko Jaurlaritzak 37 milioi gutxiago izango lituzke 2025ean. Aurrekontu hau eraiki da prebisio batekin non kontutan hartzen den grabamen horri dagozkien 37 milioi euro hoiek. Beraz, uste dut, ikusita 2025eko errekaudazioen prebisioa, nahiko ez du gabiltzala. 2024ko errekaudazioa ez da bete, ez bezari dagokionez, ez da ere sozietate zergari dagokionez arrabalen kasuan. Ez dut uste diru sarrerei uko egiteko moduan gaudenik. Eta kezkarik sortzen dizu, alderdi sozialistaren baitan kokatu den ustelkeria den mamuak? Bai, noski kezka sortzen duela, ez? Ustelkeria zantzua baldin badaude, horrek beti sortu behar du kezkarako motibo. Baina gero bestetik zaila da berizten, benetan zer dagoen, benetan erreala eta zantzu gisa zer har daitekeen, eta zer den eskuinaren estrategia bat gobernu hau botatzeko edozein preziotan. Baina azkenean zerbait erreala egongo balitz, uste duzu horrek baldintzatuko lituzkela gaur-gaurkoz ezagutzen ditugun harremanak? Ni uste du baiet, zalantzari gabe, ez? Guk ezin dezakegu permititu inolako ustekeria kasurik, inolako instituzio edo eskala instituzionaletan hori horrela da, ez? Baina, uste dute, atzo bertan ikuste genuen kotxe horren txofer gisa desokupako burua dena, ez? Uste dut hor, badura konexio batzuk, nahiko argigarria direna baita ere, ez? Eskuinak badaukala estrategia bat, eta dena ari dela baliatzen gobernu hau botarazteko. Hori uste dut, errealitate badela, kasu hauek zantzuak agertu baino lehenago ere, beraz, bereiztu ditzagun, saiatu daitezen, bereizten zer den egia eta zer den fake newsa. Pello Otxandiano, eskerrik asko tarte batekin detortxagatik, saiatu naiz denbora gutxien alik eta gehienak sartzen, baina jarraituko genuke erreforma fiskala eta galditu zizkigulako beste kontu batzuk, nahi duzunean badakiz, ongi etorria zara. Eskerrik asko Pello Otxandiano.